Kimu bat bakarrik ez da paisagismoa edo landaren bidean edo moduan ibiltzen den enpresa bat, baizik eta lanan anitze egiten ditugu. Hasieratikan, bai proiektuak eta planoak kudeatzen ditugu, landareak edo paisagismoa behar dituen arlo guztiak ikusten ditugu. Kasu honetan, Azkoitiko mendi tartetan gaude, eremu sail handi bat da, garapen edo akzidente geografiko batzuk ditu. Proiektu honi identitatea ematen diona Rokaila da. Gure helburua beti izaten da, paisagismo koherente bat egitea, bezeroari beti ahalik eta hoberen ateratzeko. Oraingo honetan Azpeitin gaude, proiektu honen helburua bezeroak bere etxealdean zeukan espazioa handitzea da, jardinak hobetzea eta sarrerak eta irteerak hobetzea. Hormigoiezko mureteak sortzen, eskofet edo hormigoiezko zelosiak lurrean jartzen kotxeak bertan aparkatzeko. Lan anitz daude, bai hormigoiak erabiltzen ditugu, hormigoiez perfabrikatutako tabikeak, rabiesak, zoluak mozteko rotafles handi horietakoak. Kimu bat eta bezeroen artean, betidanik gure ideietako bat izan da bezeroarekin harreman oso estua izatea. Gure esperientziarekin eta beraren nahiarekin beraien proiektuak bermatzea.